Lehen aipatu dozu, grabazioen hasi baino lehenago, Otsandinoko familia bat etorri zala. Geurera etorri zirenarek, ayuntamentutik heldu esen gurera, eskatza bieben, ego esen susteuta. Gure amak esatean, arek ego esela, ezin urten behitxeen kuartotik. Andragizonak eta neskatilia. Eta infiniotzan gure amak, hor kuartua, hamen eskatza, da kubuna. Eta zer pasatu jakin Otsandinon ba? Bombardeu eukieben. Etxeakuen areik ekendu sustua. Da ez da izen baden por ahi behime, bendeko esango, 4 hilabetero, 6 hilabetero zematei bende. Segu egoten ginen, behien jan, da hogera, behien zela neuen UHP-en zera, ofizinia, egunez ara bezkinien joaten, pixura bezkinien joaten. Ze beti egizen soldaba gora eta bera, gora eta bera. Da gu joaten ginen gora, bigarren pisura. Hangin jukazen gure gauzak eta bajatu bez. Eta Otsandinarrak ezabien kontatzen ez orduen? Are berbei bez. Berbei, neskatilek eukazen. 16 urte, urten bezebaren txeko hartatik. Da, gure neskamiak eta jote ziren, etorrezate gurekin, harik eguzen, amak esan, horre itxako eken du sustua.